eskerrik asko bideo hau ikustegatik, Alexia Garcia Digi Mexikarrarekin hasten gara, ba, beste bideo bat hain zuzen teleprompterraz pixka bat gehiago jakiteko. Gelditu egingo dugu ba, kanta hori Alexia Garciarena eta has gaitezen. Teleprompterrak dakizuen bezala berri emaileok erabiltzen ditugun makinak edo tramankuluak dira, hain zuzen gure testuak, albiziak eta irakurtzen ditugunean, ba, gero kamera aurrean irakurketa onak egiteko, hain zuzen pantaila batean testuak korrituz doaz, etengabe, eta sinkronizatuta jakina gure begiekin, eta horrela suposatzen da irakurketa hobeak egingo ditugula eta ez dugula batean gauza arrarorik esango, ez da, hau da, improvisaziorik ez, esaten den bezala telebistan dena kontrolatuta, eta horretarako testuak baldin baditugu eta teleprompter bat, ba, primeran. Makina hoe gareziak ziren, baina gaur egun ba, oso merke egia esan doaneko teleprompterra lortu aldugu, hain zuzen orain erakutsiko dizuedan bezala, segin nazazue eta ikusiko dugu. Horretarako bagoaz Brave nabigatzailera, nola ez, eta hor hain zuzen sartuko gara, ja, ikusezagun Brave emetxe bertan dukat. Hor Q-Prompter, ager nadilia, hor txe, eta hemen dokazue goikaldean hor, hain zuzen, Q-Prompter.com. Zer den onlineko teleprompterra? Hor sartzen zarete eta ikusten duzue hor ba, lauki bat dagoela testua jartzeko. Hor txe, testua idazten dugu, nahi duguna, eta gero martxan ipini. Bekaldean, hor bekaldean badituzue parametroak. Parametroak, esate baterako, ba, testuak txikiak, letra mota txikia izango den ala handia. Gero altuera edo goiera ere kontrolatu alduzue. Bi aukera ematen ditu honek, 500 pixel edo 725. Horrez gain, azkeneko aukera da koloreak jartzeko, hau da, testuari kolore bat emateko, eta baita sakonerari, ez da? Sakoneko kolorea izan daiteke horia, beltza edo zuria. Segun zein aukeratzen dugun, ba, jakina, letra motaren kolorea desberdina izango da. Itxatxe egingo dut bat, desadan bat, orain ikusten dugun bezala, testu bat, edo zein testu, eta ba, martxan jarriko dugu ondoren teleprompterra. Horretarako bekaldean badaukazue Start New Prompter, klik egingo dut horretan, botoi horretan, eta automatikoki ba, pantailan ikusiko dugu testua, idatzitako testua, eta oraindik dagoeneko ez dago abiaturik, baina abiatzeko hor eskerraldean eta goikaldean hor daukazue hain zuzen iruki bat, orain seinalatzen ari naizena, klik egiten dudanean ikusten duzu ja testua ari dela mugitzen. Ba, gero zuen kabuz kontrolatu ahal izango duzue abiadura, zehagian arinegi joan daiteke eta gelditu ere gelditu alduzue, horretarako badaukazue gelditzeko ezkerreko zero horretan goikaldean gelditzeko seinua edo ikurra eta gero berriro martxan ipintzeko. Kontrolatu alduzue baita ere gero background color, hau da, sakoneko kolorea ere aldatzeko eta bar, oso aukera politak, gero test size, hau da, tamaina, testuaren tamaina, goikaldean orain egiten ari naizen bezala. Bueno, hainbat aukera eta esan bezala doan. Hauxe da, Q-Prompter,
erabili, praktikatu, etxean gero telebistako platoan erabiltzeko. Egin behar duzuen gauza bakarra da zuen ordenagailua jarri, honetarako, eta hasi irakurtzen, besterik ez. Eskerrik asko, beste bat arte, agur!